Aspaldiko egunon. Lotura egitearren aurreko gaitik eta ikusi duzu. Jarraipen maila desberdinak dauzkagula, nola ari zara begiratzen Vatikanoari egun hauetan? Distantzia apur batekin egia esan. Naiz oso jarraitzaile Vatikanoarena eta oro har Eliza Katolikoarena ulertzen dut momentu honetan daukan inportantzia eta esango nuke gaina mundua dagoen bezala egonda, bere relativizatu ezagun, ez? Aita santu bat izendatzeak ze ondori izan dezakeen, diot, ja politikoki, baina jasan dagoen bezala mundua guztiaren behar izango uste dut. Asko xamar izan da, Frantzisko Aita Santua bera, zaku progresistan horren ziur sartu izana? Uste dut ez dela gutxi etzi behar, ez? Hainbat auzitan izan duen jarrera eta konpromisoa, ez? Migrazioaren gaiarekin, gerren gaiarekin, oroar, esango nuke kapitalismoa sortze dituen kalte eta ondorioekiko izan duen sentiberatasuna uste dut. Azpimagarria izan dela. Beste auzi batzuk egon dira, non argiki motz geditu den, ez? Eta segurazki, Eliza Katolikoak momentu honetan izan marko lukena, baina askoz ere jarrera epelagoa izan duen, ez? Baina, esan dagoa, ez? Mundua dagoen bezala egonda, uste dute guztiaren beharra daukagula momentu honetan. Gaur, astebete da, pasaren asteko itzalaldi erraldoi horretatik, asteburuan CISek flash moduko inkesta bat egin du, 60% uste du informazio, falta egontzela ardura hori Espainiako gobernuari leporatzen dio kasunetan gainera CISek. Ala uste duzuzuk, informazio falta hori egontzela? Nik uste dut zurrak izan margaela. Komplexua da, gaia. Arazo teknikoak egon diela, uste dute bestelako teoriak, ez? Eraso baten aukera eta deskartatu eta orain tokatzen dena dela ondo aztertzea hor egon den arazo tekniko hori zer den, ez? Segurazki faktore bat baino gehiago egon dira eta konkatenazio bat egon da faktore ezberdinena, oso ezoikoa. Lehen aldia da, sistema iberikoan alako zerbait gertatzen dela, alako ondorioekin. Nik uste dut zurrak izan margaela. Eta ongo dela denbora, behin datu guztia mai gainean eta ondo aztertuta teknikoki zer gertatu den, ikusteko zer den, konpondu behar dena, eta ardurak non dauden. Baina nik uste dut zurrak izan margarela. Badagoela tentazio bat, leku ezberdinetatik, ardurak kokatzeko, fokalizatzeko, eta beti ere hasierako erreakzio egiten egon dira intenzionalari politiko batzuk tartan, ez? Batzuk energia berriztagarriei leporatu diete, gehiegizko nolabait energia berriztagarrien presentziari, sistema elektrikoan, beste batzuek energia nuklearraren ezinbestekotasuna jarri dute mai gainean, uste dut goizegi dela eta zurrak izan badela. Fokua gurean jarrita, ze utzi du agerian itzalaldi horrek? Utzi duena agerian da zeinen zaurgarria garen, oro har, gizarte gisa, ze dependentzia daukagun sistema elektrikoarekiko, eta geroz eta gehiago izango hori horrela, ze transizio energetiko batean gaude, eta transizio energetiko horren oinarria da, igarotzen ari garela fosilak oinarrian dituen matriz energetiko batetik sistema elektriko batera, eta gure ustez egunean berriztagarria izan beharen sistema elektriko batera. Horrek izan nahi duena da, dependentzia erabateko izango dela energia elektrikoarekiko, ez? Hori horrela da, eta ikusi dugu, beste kasu batzutan ikusi dugu bezala iraganean, pandemiaen kasuan, ziurtzat emate ditugun gauzak, momentu batetik bestera erortzen direna zein zaugarri garen gizarte gisa. Eta gero bestetik, nik uste dut ere argi gelditu dela, edo gaiak eta momentuak ematen duela horretarako aukera parada, herri gisa ere zeinen zaugarria garen, dependentzia energetiko izugarria daukagulako, bertan, kasuntan, 3 herrialdetan, adibidez, Nafarroan egoera beste bada, ez? Baina 3 herrialdeotan, ekoizten dugu gure baliabide propioekin, berriztagarriekin, soilik konsumitzen dugun energia elektrikoaren 6 inguru, hori oso gutxi da, eta beraz, transizio energetiko hontan, uste dut, heltzen dela oso berandu eta etxeko lanak egin gabe. Begira, transizio hori buruz egituen galdetuko dizut, kudeaketari buruz beste bat, Euskadik beste erkidego batzuek ez bezala, ardurak bere gain hartu zituelako, labiren bitartez kudeatu zen hori, eta egia esan, Euskadin apenas igarri izan zen, ez da bat udalerri eta hiritan kostazitzaien energia hori berreskuratzea, baina oro har behintzat kudeatu beharrekoa etzen horren egoera larria izan. Zuzen jo zenuen, nola bildu ziren, ze baliabide jarri ziren hor? Guk jarrepena egin genion, labiari, lehendakariarekin beraekin hitz egin nuenik, berak deituta, eta nik uste dut oro har, krisiaren kudeaketa hemendik ona izan dela. Ez da erabakigarria izan hemen egin den kudeaketa. Azkenean, demostratu dena bai bada,
sistema elektriko iberikoak izan duen gaitasuna erreakzionatzeko. Hau da, itzaraldi orokor batetik oso ordu gutxitan berreskuratu da argia, ez? Eta, bai demostratzen dena da, arazo teknikoak badaudela, transiziontan, ez? Sistema elektrikoa eraldatu egin behar dela, inbertsioak behar direla, baina oroar nahiko sendoa dela sistema elektriko iberikoa. Begira, itzaldiak ere balio izan digulako eta analisi egiten ari zinen, energia berriztagarri dagokinez, non gauden jakiteko eta gogoratzeko helburuak ere zeintzuk diren. 2030erako aurreko legealdian onartutako trantsizio energetikoaren legeak helburua 2022an kokatzen duelako, 5 urte barrurako ezinezkoa enuke esan nahi. Oso komplikatua bintzat bai? Oso, ezinezkoa espada, argiki, zalantzari gabe. Bueno, heldu gara momentu hontara berandu, ez? Momentu hontan adibidez, 3 herrialdeotan ez dago lurralde plan sektorialik onartuta, ez? Bera, ez daukagu lurralde plangintza zehatz bat, energia berriztagarria nola edatu. Energia berriztagarrien ezaugarritakoa bada, orain artez bezala gure konsumo energetikoak gure gain hartu behar ditugula neurri baten, eta horrek inpaktu badauka territorioan. Eta horrek esan nahi du lurraldea, territorioa ordenatu egin behar dela, planifikatu egin behar dela, ez? Eta zoritxarrez, oso berandu iritsi gara, eta hor ardura batzuk badaude, ez? Baina horrek ez du konponduko, nik uste dut etorkizunari heldu behar diogula. Eta hemen bi auzi dauden nire ustez momentu honetan. Bat da, momentu honetan tramitazioan dauden proiektuekin zer, hor badago korapio importante bat, 100 piku proiektuari dira 3 herrialdeotan tramitatzen, eta horrek sortzen du nolabaiteko anabasa bat, eta ezin egon bat, baita ere komunitate lokaletan. Eta bigarrena da, hemendik eta 2050 gauzak ondo egiten nola hasi. Eta beraz nola antolatu lurraldea, nola egin energia berriztagarrien edapen orekatu bat, demokratiko bat eta justu bat. Eta nola baretu komunitatearen ezin egon hori, kontuan hartuta etengabe badaukagula sensazioa komunitate txikiek baldin badira ere halako proiektuen kontra sekulako indarra hartu dezaketela, kopuruan gehiegi ez baldin badira ere, eta inpaktu hori ikusten dugulako edozein lekutan dagoela. Bai, nik esango nuke tramitatzen ari den proiektuekiko bermatu behar dela azpigitura horien, erekiko den energia sorkuntza azpigitura horien kontrol publiko importante bat. Eta horretarako aukerak badauzkagula. Sailburuak bera, Mikel Jauregi sailburuak esan zuen oso proiektu gutxi pasatuko dira. Tramitatzen ari den 100 piku itatik 110 inguru. Hori dela bere kalkulua, ez? Eta orain erabaki behar dela non eta nola. Hori parlamentuan berak horrela dira zizuen, hori da kontua, ez? Non eta nola. Non da inpaktu gutxien sortuko dituzten kokagunetan. Eta nola da, gure ustez, energiaen euskal erakundearen parte hartze publiko importante batekin proiektuien jabetzan, eta baita ere parte hartze komunitario importante batekin. Legeak berak 120ko gutxineko parte hartzea baimentzen du. Hau da, energia enpresak preste egon behar diela azpigitura horien jabetza 120an gutxienez tokiko eragileekin, eragile ekonomikoekin, publikoekin eta partekatzeko, ez? Hor badaukago aukera bat bermatzeko azpigitura kritikoien nolabaiteko kontrol publiko soziala. Hori bada, nire ustez, faktore gako bat. Eta gero, hortik aurrerakoari dagokionez, hasi behar gara gauzak ondo egiten. Eta horrek gure ustez eskatzen duena da akordio sozial bat. Hori ere badago legean mandatatuta, ez? Honezkeroia, egon barko litzateke diseinatuta eta martxan, eta hor ere beranduari gara, ez? Eta gure ustez momentua da, EAen, lurralde plangintza osoa berrikusteko. Eta hori hasten da, PTP-tatik, hau da, eskualdeak, area funtzionalak, ordenatzen dituzten PTP horien errebizio batetik, eta prozesuotan komunitate lokalen ahotsa entzunez. Halako prozesu bat diseinatu beharko litzateke gure ustez, 2050 begira, emar dugun transizio energetiko hori ondo diseinatzeko. Ez da faktore klabea, baita ere NIMBY efektua, ingelesez nire patio atzekaldean ez, ados nago, baina ez nire inguruan. Bai, hori horrela da, eta hori faktore hori hor dago, eta jarraituko du hor egoten. Baina horrek eskatzen duena pedagogia politika handi bat. Eta horretarako, etxeko lanak nik uste dut egin behar diela, ez? Hau gau adibidez, telebista publiko bat, ez? Konsientziatu egin behar da jendea. Eta klima larrialdiaren ondorioetaz jabetu behar gara. Eta gure konsumo energetikoa zeintzu diren. Eta gure aztarna ekologikoa zein den. Eta bestalde egin behar ditugu galdera funtsesko batzuk. Pausatu behar ditugu mai gainean. Bat, ze konpromiso hartuko ditugun, gizarte gisa, klima larrialdiaren testu inguruan. Baina bi, herrialde industriala izan nahi badugu,
gutxieneko konsumo horiek zeintzu diren, eta handia dira, eta ze buru jabetza nahi du, herri gisaz. Hor, pedagogia politika handi bat egin behar da, eta uste dut orain arte oso gutxi egin dela, eta eztabaida hori modu ordenatuan, modu sosegatuan, lidergo politiko handi batekin. Ze garai hauek eskatzen dute lidergo politiko handi bat. Eramaten bada baita ere tokiko eskalara, eta tokiko eragile ahotsa eman, eta deliberatu jendearekin batera, auzi honen inguruan, auzi generazional eta zibilizatorio honen inguruan. Nik uste du NIMBY fenomenoak horren jarraituko duela, baina gizarte gisa, gizarte heldua garela, eta herri gisa, halako erronka bati aurre gai bagarela. Pedagogia horretan, EH Bildu, uste duzu zerbait gaizki egin duela azken urteotan? EH Bilduk ez du gobernu ardurarik izan, instituzio nagusietan. Instituzio nagusietan? Bai. Baina badakigu komunitate txiki askotan, udal maila askotan, borroka oso gogorrak izan direla proiektu garrantzitsu askoren kontra, eta erabakitze eskubidea izan dutela zenbait proiektuekiko udaletan. Erabakitze eskubidea baino, blokeo edo prozesu administratiboak luzatzeko? Blokeatu nekez egin daiteke, ez pasara bauzi judizial baten sartzen eta ondorio penalak jasoa. Hau da, idazkari baten informa daukazunean, idazkari horren kontra egiteko, gauzak oso garbi izan badituz, eta oroar, EH Bilduko udalek ez dute idazkari municipalen kriterio juridikoaren kontra egiten. Beraz, hemen auzia ezin daiteke udaletan jarri, ari gara transizio energetikoaz, azpigitura hauek dira herri ikuspegikoak, edo estatu ikuspegiko azpigitura dira. Ezin daiteke fokoa udaletan jarri, ez baita daukate kompetentziarik ez eta gaitasunik. Pedagogia, bai. Bai. Ez da udaletatik ere egin daiteke pedagogia. Bai, egin daiteke, eta nik uste dut egiten ari garela aukera daukagun lekuetan. Nik uste dut hainbat prozesu izan direla, eta saiatu garela, gure baliabidekin halako pedagogia hori egiten. Urrengo hilabetetan jarraituko dugu. Eta, jakina denez, ari gara barne prozesua garatzen, horren emaitzak izango dira aurki, eta hortik aurrera, saiatuko gara, aukera daukagun lekuetan, eta halako proiektu dauden lekuetan, nolabait eztabaida gizarteratzen, eta tokiko eragiekin batera, deliberatzen eskualde horien etorkizun energetikoa zein izan behar den, eta zer gauden prez gure gain hartzen. Gai delikatibo bat buruz ere galdetu nahi dizut, aktualitatean izan duguna, Fagorreko jasangarritasun arduraduna den Aritz Otxandianok bere familiaren etxean jasan zuen erasoari buruz, zure anaiare badena, nik uste garrantzitsua hori aipatzea baino lehen lerrora ekartzeare ez dela, baina bai galdetu nahi nizun ia eraso hori zuk nola bizi izan duzun eta ondorengo egunak ere nolakoak izan diren zuretzat? Esan bezala ez, anaia dudanez, hasieran kezka puntu batekin ere ez. Batez ere eraso horren atzen zer zegoen, ez? Motivazio politikoa zintzen, ez? Hori argitu denez geroztik, nik uste dut lasaitasun puntu batekin, jakin da, erasoan larritasuna ere zein den, ez? Baina gutxi etxi gabe, inola ere, baina bere neurrian kokatuz, ez? Aritzek berak esplikatu du, publikoki berak nola bizi duen, honek badauka zer ikusia izketa gai dugun eztabaida honekin, eta nola, gai izan behar garen eztabaida zaiak egiteko, ez? Niri dagokidanez, eta bere anaia naizen neurrian, baina aldi beran daukan ardura politikotik, nik esango nuke tokatuko zaigula eztabaida zaiak egitea, konplejoak egitea. Baina eztabaida hori heldu bat zaiela adarretatik, eta gure ardura hori dela. Eta hemen gaude eztabaida zaiak egiteko. Eta ardura hori gure gain hartuko du ondori guztiekin. Eta konturatu gabe nuklearren gaia berriz ere lerrora. Gogoan daukagulako nola adostu zen Espainian indarrean dituzten zentral horiek pixkanaka isten joatea, 2025 zegoen data bezala jarrita, eta aste honetan engoen bozketan Alderdi Popularrak baldintza bezala eramango du, Trumpek mugazergei aurre egiteko txoke plan horretan bertan. Uste duzu Alderdi Sozialista sartu daitekela zulo horretan? Baliteke, ikusiko dugu, ez? Baina nuklearren debatea bueltan da. Eta tokatuzko zaigu hori ere, ez? Energia berriztagarrien inguruko debatek hori ere badauka, hemen alternatiba jarri behar dira mahai gainean, ez? Nik uste dut herri honek borrokatu duela historikoki energia nuklearraren kontra, ondoren baita ere energia fosilen kontra, ez? Frackingaren, autuaren kontrako mobilizazio sozial eta
politika handiak egon dira, ez? Momentu zehatzuntara iritsi gara, momentu historiko batera, non klima larrialdean gauden, eta energia fosiak albotea utzi behar ditugun, eta gure ustez hor autua energia berriztagarrien aldekoa da. Baina, transizioa euskan zailtasunen aurrean, geroz da ahots gehiago ari dira planteatzen energia nuklearraren aukera. Gure ustez hau ez da aukera bat, eta transizioa da ehun berriztagarria den matrize energetiko baten asko transizioa da. Horrek esan nahi duen guztiarekin, eta argi izan da hori dela transformazio historiko bat. Eta horrek beste dakarrela, sistema elektrikoen aldaketan handi bat, deszentralizazio handi bat, eta abar, ez? Baina, gure ustez, ez dago beste aukerarik, hori da bidea. Nuklearrena zedarriak forok aipatu zuen, armen sektorearekin batera, sektore estrategikotzat jo zuena, Europa berrarmatzearen gaiak berriz ere debate hau edo gai hau lehen lerrora ekarri du. Datu eguneratu ere badaukagu, 750 milioi euro fakturatzen dituela armen sektoreak Euskadin. Enpresek aukera bat ikusten dute, eta erakundeetatik ere Mikel Torres sailburuak argi eta garbi esan zuen, aukera horri ezin zaiola bizkarra eman gure industriari dagokionez. Gu ez daude ados horrekin. Eta, reflexio bat izan daiteke, ez? Azkenengo 25 urtetan, Europako eliteek, establishmentak, berdin defendatu ditu politika neoliberalak, austeritate politikak, berdin nolabait paktu berde edo itun berdetik eratortzen zen keynesianismo berde moduko bat, eta orain, industria militarrean antza oinarritzen den bestelako keynesianismo eredu bat, ez? Ezin daiteke gauza bat eta kontrakoa defendatu eta halako norabide aldaketak planteatu, ez? Industria militarra izan daitekeela balio ekonomikoa eta aberastasuna sortzeko bidea, hori ukaezina da, edo zer produzitzen dela ere, horrek aberastasuna sortzen du, ez? Baina galdera da, momentu historikontan, dauzkagun gizarte erronken aurrean, zein den autua eta alternatiba badaude, noski. Orain arte, erdigunean egon dena izuzen izan da, transformazio bat, sozioproduktiboa, klima aldaketa edo transizio ekologiko oinarri hartuta, eta horrek irekitzen zituen aukerak, ez? Eta orain de repente, narratiba hori guztia desagertu da, eta badirudi, industria militarra aukera saietsezina dela, nahi badugu, aberastasuna sortu eta bermatu, ez, ongizate eredu bat. Gu ez gaude horrekin inoraz ere ados, eta gainera uste dut, armak ekoizten badira, armak edo erabili edo saldu egin behar dira. Eta bukatzeko, badago Trumpen planteamendu bat mai gainean. Eta segurazki orain negoziatzen ari dena mugazergen arira. Eta da, Trumpek Davosen argi esan zuen. Zuek 1,5 gastatuko duzu Europar Batasuna armagintzan, niri armak erosteko, eta gainera erosiko diazue nire kasa, beste leku batzuetan baino garestiago salduko dizuedan. Hori bada mai gainean dagoena, eta momentu hontan mapa geopolitiko, mundu mailako mapa geopolitika berordenatzen ari den momentu hontan jokoan dagoena. Europar Batasunak behar du subiranotasun estrategiko, autonomia estrategiko, horrekin deno gaude ados. Armagintzaren autu honek, nik uste dut, burujabetza edo autonomia estrategiko hori ezbaian jartzen duela, ez bada eskema subalterno baten, estatu batuekiko eskema subalterno baten sakontzera garamatzen. Europak hein handi batean amen egin dio. Trumpek esan dagoari, ez da? Herrialde gehientsuenak euren barne produktu gordina azten ari dira portzentakea armagintzara eta berarmatze horretara bideratzeko, eta zero Ursula von der Leyenek emandako zifra potolo haiek datozkigu burura. Nik ezakite Donald Trumpek iragarritako mugazerga hori eta azkenean irrealitatetik zenbat izango duten edo ze puntutara naino ikusten duzun testuingurua komplikatu izan daitekela Euskadin enpleguari dagokionez, erosalmenari dagokionez, ikusita askotan esandakoari 180 graduko bira ematen diola, ez da, Estatu Batuetako presidenteak? Bai, ez da bat ere previsiblea, bera, personajea. Baina nik uste mugazerrak modu batera da bestera badatozela. Zenbatekoak ikusiko dugu, ez? Baina zerbait etorriko dela. Badakigu badagoela autu bat, eta autu hori ez da azalekoa, ez da improvisatua, ez? Lehenagotik baitator autu hori, ez?
oso dago estatu batuak establishmenta berak egin duen hausnarketa bat, mundu aldatu da, guia ez gara potentzia ekonomiko bakarra, inundik inora, lehiakide bat daukagu, eta horri aurre egin zaio, orain arte egin ez den beste modu batean. Eta horrek esan nahi ditu gauza asko. Baita tartean protekzionismo handiago bat, eta saiakera bat, estatu batuen nagusitasun ekonomiko hori gaientzeko edozein modutan. Eta beraz, nik uste dut, orain negoziazio batean gaudela, ez dakigu negoziazio maiortan zehazki zer dagoen, baina bukaeran nolabaiteko mugazera batzuk etorriko diela. Segurazki iragarri dena baina askoz basuagoak, baina... Eta horrik kolpe, dimentsio bereko kolpearekin erantzun behartzaiola uste duzu? Naiz zausartzen esaten ez, nola erantzun bazuen ikusi beharko da eta lasai aztertu ez, baina gako bat ni ustez bada eta gu Europarra gara, eta gure ekonomia eta gure industria guztiz txertatua dago Europako ekonomian, Europak behar duela proiektu politikoak gaur egun ez daukana. Eta ulertu behar du mundu aldatu dela, orain arte oso estatu batu nabaroan, altzoan egonda, itzalpean, eta onartu du sumisio eskema bat, zer gertatu zen Nord Streamak, hori, galdera hori, mai gainean dago, eta inork ez dio hori argi erantzuten, baina hau ez da berria, Trumpek eraman du beste dimentsio batera eta beste leku batera autu hori, baina autu hau atzeti dator. Horren aurrean, Europak ulertu behar du mundu berri hau, ulertu behar du beste realitate batzu daudela, Txina hor dago, baina baita Errusia ere, baita herrialde emergenteak, eta leku bat egin behar du. Oso txikia da mapa geopolitiko honetan, militarki, teknologikoki, populazio aldetik eta bar, baina jarraitzen du izaten munduko hirugarren ekonomia. Inteligenteki jokatuz, inteligentzia politikoarekin, diplomatikoarekin, ez hainbeste armen aldeko autu batekin, nik uste dut eman den erreakzio hori oso irrazionala izan dela, ez? Defensa eta orain daukagu mehatxo handiena Errusiaren inbasio bat Europa batasun. Ez dut uste hori oso erreala denik, hori irrazionalizatu egin behar da. Aitzitik, Europar batasuna behar du proiektu sendo bat, eta behar du inteligentzia diplomatikoa eta politikoa kokatzeko mundu berrian eta. Gertuxiago, estatutu berriari buruz ere, kanpotik publikoki ezkara mugimendu handiegirik igusten, baina adierazpen desberdinak entzun da, badirudi zerbait behintzat galtzen edo modu askoz ere diskretuagoan gertatzen ari dela. Mertxe Izpua, pasaren ostialean Radio Euskadin entzun genuen esaten, sekula baino hobeto dagoela gai hori. Nola hartu behar du esaldi hori herriak? Lasaitasunarekin, ez? Uste dut diskrezio importantea dela. Ez gauzak modu sekretuan egin behar dielako, ez? Baina, halako eztabaida batek, eta kontutan izan dezagun, hamarka da matzogula, ez? Ontaz eztabaidatzen, baina urruna hojan gabe, gutxienez Ibarretxe lehendakariaren estatutu proiektutik onantza, ondira saiakera ezberdin asko ez dienak burutu. Era askotako saiakera, parlamentuan prozesu ponentziak, eztabaida publikoak, loiolako elkarrezketak, era askotako prozesuak egon dira, eta momentu honetan denok argi baldin badaukagu aukera lehio baten aurrean gaudela. Espainian daukagun egoera politika aprobetxatu egin behar dela, Sánchezen gobernu aldi hau, eta nolabait esperientzia badaukagula, elkar ezagutzen garela, eta benetan nahi dugula jauzi bat, eta eztabaida hau bururaino eraman, inditzango sakonto, eta horrek segurazki eskatzen duena da, lan asko eta zarata gutxi. Asumitu behar dela ere, ekuazio horretan Euskadiko Alderdi Sozialista egoteak gauza batzuk poltsikoan ustea ekarriko duela, paperian sartu gabe, edo hemen esaten den bezala guztiarekin. Mai gainean dena egon behar da, ez? Nazio aitortza... Mai gainean bai, paperian ere bai? Paperera eraman behar dira, gauza hori guztiak, eta gero eztabaidatu behar da, zein den formulazio zehatza, ez? Eta nazio aitortza inguruan ikuste dute ados jarra gaitezkeela, ez? Erabakitzeko eskubideak behar du formulazio bat, paperetan, ze botere maila eskuratu behar ditugun, ze kompetentzia berri, hor badago eztabaida argi bat, eta nik uste dut deno gaudela ados, besteak beste oso argi ikusi delako, bai lanbiharte gutxieneko soldatarekin, bai auzi energetikoarekin, bestelako gai batzuekin, ez? Atzerriko titulazio homologatzeko, ez? Daukagun premiarekin, burujabetza ez dela auzi identitario bat, baizik eta 21. mendeko erronkei aurre egiteko ezinbesteko tresna bat, besteak beste, ere bai, ez?
Nik uste dut deno gaudela ados blindaje edo berme gehiago behar ditugula, ez? Autogobernu hau, dagoela lastatua, dagoela erosinatua, dagoela kamustua, ez? Eta, bueno, aldagai horiek guztia mai gainean daude, eta orain asmatu behar duguna tradizio politiko desberdinak, ez? Eta ikuspegi politiko desberdinak euskagura aintzat hartuta, nola aiztegan sintesi batera. Eta ondoren Madrilen ibilbidea izan dezan, ikusten duzu beharrezkoa bada ez bada PSOE-eri gogoratzea, gogoratu gure botoei esker atera ditzakezula datorren urteko kontuak edo hori gogoratu egin behar zaio alderdi sozialistari? Gogoratzeko moduak eta moduak daude, ez? Eta egunero telebistan egotea eta modu hortan, ez? Jokatze ez dut uste inteligentea, hemen deno dakigu zeintzuen jokarauak, ez? Eta gainera badaude legintzaldia babiatzeko konpromiso batzuk eta akordio batzuk ere sinatuta, ez? Beraz, bueno, deno gara kontziente non gauden eta konpromiso horiek zeintzu diren, egin behar dena da, berriro errepikatuko dut, zarata gutxi eta lan asko. Por cierto, Aitor Esteban Euskal Alderdi Jeltzalearen buruzagitzara iritsi berri, aldaketarik edo igarri duzu, Aldaketak, personak aldatzen direnean, aldaketak gertatzen dira, ez? Nik uste dute politika gintzan, bizitzaren beste dozein esparrutan bezala, harman personalak importantea direla, ez? Bueno, hain arte egon dira harman personal batzu nahiko, esango nuke, engrasatuta, personak ezagutzen zirelako, eta gauzak errazten ditu beti ere, ez? Orain, jende berria etorri da, eta, bueno, harman batzuk zerotik hasi behar dira, ez? Bueno, hori, esango nuke, ez? Bestelakoan, ikusiko dugu, goizegi da, ez dut aurre ikusten alako aldaketan dirik, ez? EAJaren hildo politikoan gutxinez gai jakin batzukiko. Zehazki estatus politikoarekiko. Begira eta estatus politikoarekin datari buruz ere galdetu nahi dizu, ni aurre ikuspen hori mantentzen den 2025erako behintzat urte honetan zerbait itxita edo ez denbora kontuak ere ez diren apuro gehiegi sortzen dizueten zerbait? Bueno, kasu honetan, bai, esango nuke ez denborak dira, esan nahi dute 2000 askoz jota urrengo hauteskunde espainolak izango dira 2027ko maiatza inguru hortan, ez? Hola, aurre ikusten dira. Badakigu, hauteskundeen data hori hurbiltzen joan ala, gauzak zaildu egiten direla, ez? Beraz, 2025 urte erabakigarria da. 2025an gertatzen denak, segurazki determinatuko du nauzia, nik esango nuke. Beti ere, malgutasunez jokatu ezagun, baina politika gintzan, denborak denbora dira, noski. Badakizu askotan datak esateak eta ze arrisku daukan ondoren hemerotekak zenbat gustatzen zaizkigun. Mila txandian, eskerrik asko gurekin izateagatik. Bale, mi esker zuei. Eguneko lerroburuekin goaz irati.